Alabesek urrats garrantzitsua eman du bigarren A mailara igotzeko playoffeko 3. jardunaldian. Gasteiztarrek 1-0 irabazi baitute gaur goizean Santa Koloman Grabaneteren aurrean. 801 jarraitzaile hurbildu dira Gasteiztik Santa Kolomara eta hori Txutxi Arangurenen taldeak ondo igarri du. Alabesek playoff hauetan demoraldi hasierako joko ona eta ikusgarri alde batera utzi eta joko serioaren aldeko apostua egin du. Eta emaitzak hor daude. Multzoko liderra 5 puntuz eta bigarren maila gertuago. Hala ere, larri ibili dira gaur goizean 2 puntuak Gasteizera ekartzeko. Gramanetek erabat dominatu baitu partidua. Alabesek falten bitartez egin ditu aukerarik garbienak. Irudiotan, lehen zatiko garbiena Gorriaranen burukada langagainetik kanpora. Atzelariak partidu bikaina egin du gaur goizean eta taldeak ondo igartzen du bere jokoa. Gramanetek garaipena behar zuen eta kementsu aritu da gola lortu asmoz, baina ez du sorte handirik izan. Roberto Puertok zuzentzen duen amaikakoak mendekoa nahi zuen, Gasteizen 4-0 galdu baitzuen iragan igandean. Eta Kataluniarrak gertu ibili dira. Jokaldi honetan, Tapiaren jaurtik eta Goregi joan da. Aukera paregabea galdu du hor Gramanetek. Honen bestez, jokalariak atxeden aldira. Eta bigarren zatia hasi bezain laizter, Alabesek gola egin du. Gramaneteko atzelariek ezin izan dute baloia urrundu eta Manolo Serranok bikain aprobetxatu du Gasteiztarren lehen gola lortzeko. Aurrelari Kataluniarrak 4 gol daramazki jadanik playoff hauetan. Orduzue berriz gola errepikaturik. Atzelariak ez dira fin ibili eta Serranok bikain aprobetxatu du Gramaneteko atzelarien hutsa. Eta nola ez, zoramena Gasteiztarren jarraitzaileen artean. Golonen ondorioz, Alabes atzean sartu eta kontrarasoan ibili da. Eta Gramanet ostera berdinketaren bila kementsu aritu izan da, baina esan dugun bezala ez du sorte handirik izan. Jokaldi horretan, Romerori jaurtik eta Goregi joan zaio. Roberto Puerto haserre ibili da minutu hoietan, ez baitzuen bere taldeak joko onik egiten. Orain ere, jokaldi honetan protagonista Romero, baina bere burukada bikain gelditu du Tito Atezainak. Eta partidua bukatzeko 9 minutu falta zirenean, Joseba Agirrek bigarren txartel horia ikusi eta zelaia utzi behar izan du. 10 gizonekin partidiko azken minutuetan larrialdiak pasa ditu Alabesek, baina Gramanetek ez du bere helburua lortu. Gramanetek jokaldi horretan penalti eskatu du, baina errepikapenean ikus daiteken bezala ez dago inondik inora penaltirik. Honen bestez partidu amaiera heldu da. Garaipen garrantzitsua lortu du Alabesek eta igoera gertuago du talde gasteiztarrak.